Unai Aspe plater tiroketako munduko txapeldun izan zen iazko abuztuan Valladoliden. Aste gutxitara Zaragozan jokatu zuten Europako txapelketa trap bost kategorian ere urrea jantzi zuen eta aurten Euskadiko txapelketa irabazi du apirilean Irunen jokatutako torneoan. Hala aitaren Olinpiar jokoetan lehiatu zen Rafa Asperen pausoak jarraitzen dabil arrasatearra. Ander Murua pilotaria amateur mailan Euskal Herriko torneo honetan nabarmendu eta gero, arrasaterrak profesionaletara salto egiteko ametsa bete du. Irailean egin zuen debuta etxeko zaleen aurrean eta ordutik zenbait partidu jokatu ditu uharkapen. Tartean B serieko txapelketera sailkatzeko aukera eman ziona. Gainera, pilotarako zaletasuna berpiztu du herrian. Eneritz Urrutia triatloilaria iazko denboraldian Bilboko edo Getxoko duatloietan urrea jantzi ostean arrasatearrak talde saldatu du aurten. Peñota Dentala Lusigma taldeko Espainiako duatloi txapelketan taldeka mailazigo da eta bakarkako helburuei dagokionez Urrutia Euskadiko txapeldun izan da ekainean Gasteizen jokatutako triatloian. Aitor Madina Beitia karatekak martxoan estatu mailako ikoku txapelketa irabazi zuen Bartzelonan jokatutako borrokaldi guztiak lehen raundean irabazita. Eta maiatzaren 10ean nazioarteko txapelketa garrantzitsuetako baten lehiatu zen IFK erakundeak 4 urtetik behin antolatzen duen IFK torneoan. Lehenengo borrokaldia irabazi eta bigarrena galduta onenekin batera lehiatzeko maila daukala berretsi zuen Madina Beitiak. Iazmin hartuta egon ostean, Maialen Aspe txapelketetara itzuli da aurten eta otsailean Espainiako atletismoko short track txapelketan urrea jantzi zuen 4 eta 30 metroko saltoa eginda. Garaipen honekin Aspek 3 aldiz irabazi du pista estaliko Espainiako txapelketa. Arrasate Atletiko taldeko Oian Zulu eta atletak urtarrilean 23 urtez azpiko kategorian urrezko 2 domina lortu zituen Gipuzkoako txapelketan 200 metro eta 60 metroko lasterketetan nagusituta. Maiatzean 100 metrotako azpi txapeldun izan zen Gipuzkoakoan eta duela pare bat aste Daniel Ruiz, Aitor Uranga eta Iker Menor taldekidekin batera Gipuzkoako txapelketa absolutua irabazi zuen. Asier Azkarate mendila lasterkaria Arrasate Udalatz eta Aloñako igoeran podiumera igo da urten eta esanguratsua izan da Zegama Aizkorriko maratoiko debutean egindako lana Euskal Atleta onenetakoa izan delako. Ekainean iritsi zaio garaipena, Galdameseko lineako proba irabazi eta Euskadiko txapela jantzi du. Espainiako indoor apnea txapelketa jokatu zuten maiatzean Gasteizen eta Eider Gutierrez arrasatearrak zilarrezko domina eskuratu zuen apneako proba estatikoan bigarren urtez jarraian. Arrasatekoak 6 minutu eta 57 segundo egin zituen urrazpian eta taldeka Euskadiko selekzioa Espainiako txapeldun izan zen.